Aurten, lehenengoz histori guztian, Getxoko zirkuitoa herritik kanpotik irtera egiten dela. Aurten egingo da Guggenheimeko esplanadan. Hau akordio, hau da oso interesgarria, gu gaude oso pozik. Beti egin dugu Bilboko udaletxeaz kontatua, beti Getxoko udala den baimeneaz edo airo jakinda, zelan gabiltzaz. Guretza da oso importante, ies emon genduen pasu on bat, hauki genduen partzaide bat on bat, telebizioa egon zen, eta iesko behar ona eta lan ona egin genuen ies, ganera egon zen problemarekin eta dana izen zen oso gorra eta oso momentu txarra zen. Eta uste dut apurbet gauzak ondoan txen egin genduela, ze deportibamente taldeak, lehenengo mailako taldeak, Worldtourreko taldeak, respuesta, aukidere etorteko gana. Gane, gustoso, gustaken egin genduen beharra, eta horretarako bergen duen Bilboko udaletxe bat bezala sartzea, internazionalki Bizkaia zabaltzea,